Onkixin, kabalara. Kaixo, gaur baitugu bi gonbidatu super berezi, ez dizugu esango zertaz hitz egingo dugun, berandu gonteratuko zarete, baina oraingoz baitugu hemen bi bertsolari. Ongi etorri Lierni eta Sabat. Eskerrik asko, arratsaldeon. Txalo bero bat, zuei. Zer moduz zaudete? Ondo, gustoa, gogotsu. Bai, ohituta ez gauden disiplina Hori da. baten, baina gustora, bai. Bueno, agian jarriko zaituztegu bertxotan. Bueno, ikusiko dugu. Igual hobeto hizketan moldatuko gea, baina... Ui. Guk kantatu ezko gero erantzun imar da, Claro. Nik erantzunak emango ditut. Orduan ze terrenotan sartzezan kontuz. Nik herrimatzen badugu, zuk ere bai. Agian kopla zarrak ate barko dira. Bai. Esaten dute bertsolari guztiak ezagutzen duzuela elkar eta egia da. Ezagutzen zeaten, ezta? Bai, oza, nik uste, igual, bertatik bertara denak ez gara ezagutzen, baina badakigu denok deneun berri dakigu. Eta kalean ikusi eta beti kaso egiten dugu da. Hain mundu txikia da, bertatik bertara ez ezagututa ere denok daukagula elkarren berri. Hori da, pixkat, elkarri ikusi kaleti eta hau nere espeziekoa, ez da, taula ite jozu. Badukazue, bertsolari bat da, bale, hau ez da gizakia. Kaletik eskuk poltsikoan baldin badara matza, bertsolari edo. Fija bin behar da bazpare. Eta baduzu WhatsApp talde bat bertsolari guztiekin? Esan, ez? Ez? Ez, eta eskerrak. Hori izango zen... Baina nik uste dut guztiak ditugula olako WhatsApp talde pila bat bertso eskola 2.0, bertso eskola ezakizzer, bertso eskolako ezakizzen bat talde hori bai. Eta ja udalekuta joaten baldin bazak, Hori da. udalekoak 2013, udalekoak 2014, 2015, eta hola, 18 urte bete arte. Gainera aurren begiratuen taldea, gero begirale sartzea eta begiralen taldea ere badukazu. Ni horretik ez sartu begirale, jazta honen, limite bat pasatzen da, eta jazta. Orduan esan daiteke, bertsolari batek topo egiten baldin baduzu, azkazu Euskal Herri osoko bertsolarien telefono zenbakiak. Ez, hori ere ez. Ez? Hori ere ez. Hori decepzio. Lortu ditzazkezu. Lortu bai. Baina euki ez dauzkazu, Hor esan zer nahet. Euze momentutan, Bai. talde horietan idatzi eta lortzeak badakazu, baina... bai. Horren bat eta apur bat, nola da, Páginas Amarillas, olako, nola da, elbideen liburutxoa bezala, baina bertsolarien zela apur bat. Urtero Antzeko. iriste zaigu. Bai. Bertsozale elkartetik. Orduan, gaur esploratuko dugu espezie berri hau, eta horretarako hemen badugu Unairen sarrera. Bueno, topera gaude bertsolaritzarekin, azkenaldean nago ikusten jendeak kilometroak eta kilometroak egiten bertso txapelketak ikusteko. Eta oso ondo, eta tope gaude, baina gero kuriosoa nola jende hori den auzo edo herritako bertso afaritara, bertso saio txikitara, etortzen ez dena ez. Bertso zalea, txapelketa zalea, edo... postureoa. Ondo dagoela, gu oso postureo zalea gera, gora postureoa, bai egia da, bertsolaritza, fenomeno kultural bezala oso kuriosoa dela. Eta nola ez, guk daukagu kuriosoa den guzti hori luparekin aztertzeko beharra. Eta horriekin diogu. Eta azkenean, hortarako gaude ez, gazte ikuspuntua, gazte izaera hori, horren analizia egiteko txoko guztietan. Gaurkoan, gure saiora, bi bertsolari gazte ekarri ditugu eta egia esan tope jatorrak dira, asko gustatzen zaizkigu, baina katatzen hasten badira, eskubide guztia dezute, pause eman eta leihotik ateratzeko. Ez broma, musu handi bat gure bertsolari gazte maitatuei. Eta, hori izango da gaurko gaia, gazteak eta bertsolaritza. Aurrera, kabala. Bueno. Eta ez ezagun ahaztu, tartetxo bat hartuko dugu oroitzeko Geruzak proiektua. Abenduaren 9 estrenatuko dute atal berria Durangon, 12:00 Durangoko azokaren baitan, eta gaia askatasuna izango da, eta hortan parte hartuko dute Ilargi Manterolak, Maialen Arteagak, Aner Peritzek, Andre Fuchsek eta Bego Garaikoetxeak. Eta galdera asko buruz hausnartuko dira, zer da askatasuna, eta hainbat. Beraz, adi egon eta joan zaitezte ara. Bizitzan aurkituko dituzun ertxapenei erantzun baten maitea. Netzako askatasuna da, nire bizitzan izan egituan ondorioak aukeratu ahal izatea. Aukeratzea zer nahi didan eta nola joan. Niretzat askatasuna da, nire bizitzaren gain erabakitzeko ahalik eta berme eta aukera gehien edukitea. Bueno, uste dut Euskal Herri osoa
badakiela, Euskal Herri osoak badaki, Euskal Herri osoa enteratu da, bertso txapelketa badatorrela. Bai? Bai? Ez Etorri da, dakiten. ja. Bueno, Etorri dela. gainera zu egon zara bertso txapelketan ez da, Xabat? Bai, bueno, berez enun kantatzen, hau da, Nafarroan inun sailkapenen urrengo, nintzen kantatzeko sailkatu, baina bueno, batek utxe egin zulako, Xabier Silvierak utxe egin zuen, eta tokatu zitean kantatzea egunen bertan abisatuta, eta bueno, kasiatzeak erori nintzen, baina bueno, kantatu ginen eta gustu. Eta zemuz Xabier Silveren tokia hartzen? Bueno, ni nire toki hartu nuen, nik nire izenen kantatu nuen, baina bueno, banekin jende asko nahiko zula Xabier entzun eta ez Xabat, baina bueno, ala tokatu zen, eta nik guztua jo nintzen, Nik uste kanpotik ere kriston saio politia intzen dula. Eman altzizun denbora digeritzeko, ez, zuzenen igo eta aurrea. Ba, esan izan balidate aste baldenago, igual nuke eukiko denborarik ze horiteko, baina momentun bertan esan zidaten kantatu behar nula, ba, 3 ordu lehenago, eta eskitzin denboik eman zer pintxatzeko, agurre justu eta kantatu nun, bueno, kantatu nun eta berriz eliminatu ninduten, así que jazta. Aizu, baina da pauso txiki bat, belaunaldi gazteentzat, ze belaunaldi aldaketak ere beharrezkoak dira. Eta nik badut kuriositate handi bat. Nola erabakitzen duzue sartzea bertsotan? Nola erabakitzen duzue gero oholtzara pauso ematea? Eta nola erabakitzen duzue txapelketan sartzea? Nik uste dut, ez dakit ze puntutaraino den erabaki kontziente bat, ez? Bertsolari izatea edo bertsotan aritzea. Bastegea eskolaz kanpoko jardueretan, ez? Pixkat dana bezala, dantzan hasten dana bezala edo dana dalakoa eta gauza batek bestera eramaten zaitu. Bai, nik uste, hasteza bertso eskolan, eta gero sortze zaizu ingurune natural bat bertso eskola dena, eta gero, bueno, zure izaerakin bat iten baldin bado, plazara ateatzen zaz, denak ez die plazara ateatzen, eta bertsolari guztik ez die plazan kantatzen duenak, eta, bueno, zuk gustoa sentitzen baldin baza, eroso sentitzen baldin baza plazara ateatzen zaz, eta, bueno, askotan naturalki egiten duzen prozesua da, eta gero, bueno, txapelketa dator, bueno, apuntatuko naiz, igual ez, baina bueno, apuntatuko naiz, eta azkenen bola bat da naturalki. Hori da, eta justo, Xabatek aipatu dunan harira, nik uste ere oso importantea dela aipatzea baietz. Bertsolaritza badela hori, baina ekosistema oso zabala dela. Eta bertsoa bizitzeko modu ezberdin asko daudela, izan bertsozale bezala, izan gai jartzaile, izan besterik gabe kontsumitzaile edo dana dalakoa, bai, orduan importantea dela hori azpimarratzea. Bai. Eta bertso eskolatan aitzen ganak, biok aitzen ga irakasle, eta askotan nik esaten dit ikaslei, helburua ez du zertan izan plazara ateatzea edo bertsolari izatea. Hemen helburua da bertsoaz gozatzea, eta bakoitzak aurkitzen du bere espazioa bertsoaz gozatzeko, batena bertso eskola izango da, bestena gai hartzaile taldean sartuko naiz, eta txapelketan gai hartzen lanak ingo ditot, beste batzuk bertsolari izan nahiko du, eta aukera suertatuko zaio edo ez, edo beste batzuk zale die besterik gabe, eta listo. Ordu badago denerako espazioa, ez da? Eta nola erabakitzen duzu adibidez txapelketa batera izen ematea, edo... Igual zuk esperientzia gehiago. Bueno, nik nire kasun izan zen, 17 urte neuzkien, baina 18 betetzera nindoan, eta Nafarroko txapelketa tokatzen zen urte hortan. Eta, nahi gustatzen zaizkitegi esan txapelketak eta horlako saioak denoi ez zaizkigu gustatzen, eta normala da bezala, baina niri, kanpotik behituta gustatzen zitzaidan, eta esan, probatzea, no? Eta probatzen dozo, eta igual gustatzen zaizo, ez zaizu gustatzen, igual kriston hostia hartzen dozo, edo ongi atatzen zaizo, ze hor ere realitate denak ezautzen dituzo. Eta, niko lehin, naturalki, eta, ilusio, eta ongi atazitzaidan, eta, baina beste askotan pasatzen da igual, ez? Gaizki atera, eta ja horritxi, eta bertsoa utzi, eta fuera. Nire kasun adibidez, nik 2 txapelketa mota bereizte ditut, eskola artekoak, 18 urte artekoak eta gainontzekoak. Eta ni atera nintzen plazara lehen aldiz eskola arteko batean, eta izan zen hain justu hori. Jende aurrean kantatzeko aukera bat, enun bizi izan txapelketa bat bezala, eta gero hortik aurrea, baina nik uste Gipuzkoakoa izan zela erronka bat, nire buruantzako, eta pixkat helburu bat eukitzea bertxotan entrenatu alizateko. Ez espero gabe, baina, hori. Eske askotan hori izaten da, ze zu bertxotan zabiltza plazan eta kantatzeko gogoz. Baina txapelketan ateatzen ez baldin baza, plazan oso aukera gutxi daukezo. Eta plazan ez baldin bazabiltz, askotan ez ni hemen ez nabil gero nahi duten hori ez lortzeko. Eta txapelketan parte hartzen dozu askotan, ondoren beste aukera batzuk eukitzeko edo plazan kantatu alizateko, eta hori ongi atera daiteke edo askotan gaizki atera daiteke. Da, erakusleio bat, onerako edo txarrerako. Orduan oso ondo, badakago apur bat, bertsolaritza zer den horren zantzu batzuk ahaztu baino lehenago.
objektua ekarri duzu, ezta? Bai, nik ekarri dut. Niri kotxean ez zitean sartzen. Orduan hasi lierni eta... Orduan esplikatu egingo duzu. Vale, a ver. Erakutsi zer ekarri duzu, daukat egia esan intriga oso handia jakiteko. Eske, berez, nahiko arreroa da. Baina nik ekarria zinturoi bat, bale? Ados? Zer da? Hau da nire perla da, bale? Nire movida. Baina nirezat... Egurran gainean utzi, polit-polita, denek ikus ezaten, denek... Bale. Nik hau ekarrien niretzako bertsoa izan dalako askotan eutxin hauen zerbait, ez? Osea, izan da erreminta bat aukera eman didana pixkat nire burua ezagutzeko, ez? Jendea ezagutzeko, bertsolaritzan sortu dudan talde txorrek edo bertso munduan babesleku bilakatu den talde bat izan da, baina aldi berean askotan gehiegi estutu nau. Eta askotan itotzera ere iritsi izan naiz bertsolaritzatik. Orduan pixkat bi alde hoien, ez? Euskarri eta itogarri batzutan. Zelako metafora dauzkaten gure bertsolari gazteek mesedez oso polita. Zunun espero, holako diskurso bat ebartzen gerriko batetik, Amarrekoa. Saio irabazik. Oso ondo, eta zuk zekarriko zenukeen. Ni guain metafora bat bilatu behar baita ere, ez? Nik, ez da, kotxean hitzen sartzen erratz bat ekarri behar nuen. Ez, bertso eskolan askotan denak hastenga erratz bat ikantari eta beti ohikoa da hori esatea, baina, bueno, erratz bat ikantari hastenga eta metafora bat ikatik, bertso eskolan askotan zabilt zure mierda guziatea eta bestek tragatzen du zure barreko min guztik eta, bueno, erratzarekin garritzi jozo eta ez, baina hori, denak hastenga erratz batetik kantari eta ondoren mikrofonora salto iteko pausua hori izaten da, erratzikin baterik kantatzen. Erratzetik mikrofonora. Eta mikrofonoa kazu parean. Bai. Horron ja mikrofonoa bizi osorako duko duzu. Ez dut uste, botako igual dituzte espero dugu ez. Lehenago botako dituzte nire uste. Eta zuek zarete gazteak, ezta? Bai, esango genuke baiet. Espero dugu baiet, oraindik, ezta? Ez, bai, 2001ko bali mazara gaztea zara. Hori ziur, eta zuere bai. Nola seditzen duzue gazte eta bertsolari izatea, no? Nik uste, azaltzen naizen, baina nire kasuan behintzat gazte eta emakume izateak zailtzen du nire burua bertsolari bezala irakurtzea. Estereotipoengatik edo... Bai, eta azkenian, niretzat bertsoa da gozatzeko modu bat, nire lana ez da bertsolari izatea, ez? Nire buruari bertsolari etiketa hori jartzeko ziegitasun hori ematea kosta egite zait. Ez, azkenean guk askotan abesten dugu, bazakit edo afari truke, edo ikusgarritasunan truke, edo, ez, eta orduan, ez, pixkat horrek zaildu egiten du bertsolari etiketa hori jartzea. Nire kasuan? Bai, izan daiteke, askotan, izan daiteke beti, bertsolari ez aztuta, gazte bertsolaria edo bertsolari gaztea eta... Etiketa baduzu. Bai, bueno, igual, saiotan, zaudete, bost helduta zu, eta, bueno, saioko gaztea edo askotan hori badao. Baina, bueno, gero, beste alde batetik behitutare, gazteri baimentzen zaizkigu gauza batzuk esate, edo behintzat baimentzen zaizkigu gauza batzuk, ondoren baimenduko ez zaizkigunak. Bai, adibidez. Esan nahi dut, hauskorrago izatea, edo zuretik gehiago kantatzeko aukera daukazu jendea harritu gabe, edo jendea gaizki hartu gabe igual, ez? Bai, eta diskursiboki ere askoz malguagoak dira gure diskurtsoa dagokionean, eta... Bai. Orduan ematen zuta apur bat, nolabait toki gehiago, edo ez jain zorrotzak gaiekin, edo... Bai. Ez, eta nire kasu nahi bidez, nik gazte bezala haitu naiz bertxetan, baina heldu zinguratuta haitu naiz, eta esan behar da baita ere, bertso mundun dabiltzan heldu horiek asko laguntzen gaituztela, eta nik uste beti saiatzen zarela zu baino gazteago den norbaiti laguntzen, guri laguntzen digute, eta gu hain nahi bertso irakasle izaten, gazte izango dien hoieri, nik uste beti daula transmisio bat, eta, Bai, nik uste bertsolaritzak baduela zerbait ona, zu justu aipatu ez denak ezagutzen gea. Denek daukagu denen berri, eta oso mundu txikia da, orduan transmisio hori era goxo batean ematen da oro harrez, eta beti dago elkar zaintza edo saiatzen gea hortan. Eta ezagutzen dozo, nire hitzako izan da, Algortako gazte bat, edo Urruñako gazte bat, edo Euskal Herriko toki guztitako gaztek ezagutzen dituzu, eta zu kuadriakin zoaz, zure herriko kuadriakin, ez da ize festetat esaten dizude. Eski mundu guzti ezagutzen zut. Bertsolaria izan? Bertsolari intzaitez? Sartuta joan udalekutara, eta ezagutu mundu guztia, eta... Esaldia da hori edo,
jo, denak altzeate bertsolariak, ez? Bai. Hau bertsotatik ezagutzen dut, haure Bai, baita, bai, haure baita. bai, bai. Zuma jende dabil horrez. Orduan, naziogintza egiteko erabili daiteke bertsolaritza, ez? Guztiz. Guztiz. Bai, nondik ez zuen, ezagutzen zuen bertsolaririk urrunena, zuen bizitokitikan, zein zango zen urrunen biziena? Ni bizkaitarren bat izango da. Bizkaia Gorta edo, bueno... Bai, eske nik uste... Baina, bueno, esan bat... Guk gure kasuan adibidez udalekutan ibili geha Bai. umetan, eta horrek erraztu du Euskal Herri osoko Bai. bertsolariak ezagutza, hori. Bizkaitarrak, algortakoak, ezakit iparraldekoak, maule inguruko bertsolariak, bai. Oso ondo, orduan naziogintza egiten. Tope. Eta zuk aipatu duzu, ez neska gazte ere bazarela, ez? Ez zara Bai. bakarrik gaztea, bazara neska bertsolaria. Hori nola ikusten duzu, ze egia da orain arte, bueno, orain ez, baina duela gutxi arte izan da esena bat egondana gizonez gain, nahiz eta jatorriz emakumeak sortu bertsolaritza, Bai, ez? hori da. Edo behintzat lehenengo erreferentzia Bai. emakumeena da. Bai. Debekua da, justo debekatzen zitzaien Hori da. emakumei funeraletan eta abestea. Nik uste dut nire kasuan gainera elkartzen dela ere inguru erdaldun batekoa. Osa naiz emakumea gaztea Lasarte. eta lasartearra, ezta? Eta bertxotan ibiltzen naiz. Ez dakit. Nik askotan sentitzen dut gizonak baino gehiago demostratu behar hori. Edo behintzat bertsolaritza hegemoniko hortara egokitzeko behar hori. Bai, Ez, egia da. onartua izateko. Bai. Adibidez ere egia da, ez dut esaten ez danik, ez dunik merezi, baina egia da, egozan apur bat polemika, edo zer esana ez, irungo saioan, sustraiko horren esan gizon bakar da berak irabazi zuen, ez dut esan, ez gaizki gizonik, baina egon zan hor, apur bat, bueno, nahiz eta egon emeste emakume, beti azkean gizonak irabazten du, edo ze, nola baitzen duzu hori? Bueno, gero zuke ikusiko duzu edo komentatuko duzu ze iruditzen zaizu, baina nire kasuan ez zait iruditzen hainbeste polemika izan zanik hainbeste sustraik irabaztea bera. Ados. Osea, bueno, nik behintzat nire iritzitik merezia zuen oso. Bai, Saio hori irabaztea, arazo izan zen puntuaketa. Bai sustraiena eta bai besteena izan zela oso bajua. Eta hor, nik bai sinisten dut horrek baduela zer ikusia, ze azkenean zan saio bat etzana bat ere estandarra, Anela Bakak esan zuen, ez? Nahiago nuke ezerrez balitz estandarra, zezian justo txapelketan oroar, historikoki gehienak gizonak eta gehienak gipuzkoarrak. Eta zian, 3 iparraldeko, 2 bizkaitar, Bai. eta gipuzkoar bat, eta danak... Orain arte igual ikusi ezten irudi bat. Karo, eta orduan espero zan saio horrek, ez? Ohiko estruktura hori irauliko zuen saio horrek zehose berria ekarriko zuela, eta bai, saioa kristona izan zen, baina gero, etzan behar bezala, edo nire ustez, behintzat, gero epaileena beste kontua da, baina nire ustez etzan behar bezala puntuatu. Hor, kendartatzen dena da beti, zuk sensazio bat daukezu publiko bezala, eta sensazio hortatik sortzen duzu zure imaginarioa ondoren datorrenarekiko. Eta ez baldin bada hala, da, ostia, krak iten dizaburuk, eta nik uste gertatu zela, eta jende askokin hori gertatu zela Irunen. Hori da. Eta gero, zuke esaten duzunan arira, iruditzen zaite bai, lehen aipatu dugu bertsolaritza hegemonikoa eta guzti hori, hor nik zalantzan jarriko nuke zer saritu zan eta zerrez, ez? Ze jorratu zian gai ezberdin pila bat, herrimaldetik izan zen saio oso potentea teknikoki, eta iruditzen zait, ez dakit guzti hori saritu zen, edo eman zitzaion garrantzi gehiago betiko zirtuari eta betiko bukaerako, ez? Arrazoi potente horri, orduan nik uste nire kasuan mintzat hor dago nire barne gatazka edo nire zalantza. Beharrezkoak dira barne gatazkak, ezin dugu beti oso argi eduki nahi du, ez? Bai. Alarenik hor bai nahi dotzea bat, esan, ez zaitela, bakoitzeko edo bere iritzie, berezea, baina ez zaitela bidezkoa iruditzen ez dara eman den egurra epaiekiko. Oda, beraiek ere pertsona die, eta beraiek ere momentu nahi die improvisatzen puntuazioak, eta hori, esan nahiko nuke, egurra hundi eman zaie, eta beraiek ere lanen nahi die, eta bai, hori zaitela oso bidezkoa iruditzen. Hau da, bakoitzak bere iritzea hori plazaratu behar du, eta ados ez baldin badago, bueno, nire askotan ez nago ados, eta bueno, denok plazaratzen du. Baina nik uste kritikein behar dela beste ikuspegi batetik, eta ez zuzenki epaile... Hori da, eske nik uste dut hor etzala epaien ardura izan dela gehiago horrek erakutsi duela bertsolaritzaren egitura, ez? Oraindik ere asko aldatu behar dela eta oinarrian dagoen arazoa dela, osea ez da epaileen kontua baizik eta, ez? Oinarrizko zerbait dela. Bai, hori azken beste gai batzuk sartzen gara ere. Bai, hemen ordu bat egon. Hori da, horrez gara sartuko ez dugu bukatuko bihar arte hemen. Marroi handi bat. Bai. Eta
askotan azken aldian, nik agian ere esango dut horlako bai naiz ere, jende asko dela bertsolaritzari oso eszeptikoa. Zergatik arrazetuko dut. Badirudi izateko euskaldun ona bete behar direla pauta asko eta aitako bada bertsozale izatea. Eta niri behintzat iruditzen zait, eta zure iritzia dan, baina askotan jendeak egiten da postureo asko bertsozaiotara juten dela eta dela super euskaldun ona. Nik esan beharra daukat, egon nahiza bertsosaio batean, egon nahiza Gotaine Irabarnen, eta aspertu nintzen. Barkatu. Hori hangoai esan kantatu zuten Ez da kantatzea da, netzako luzegia. Baina, saiatu nintzen, eta bueno, zer uste duzu posture horren inguruan? Nik bi gauza, postureo asko dago, ez da normala urte guztin dauden saiotan, 30 lagun, 50 lagun elkartza eta gero Navarra arenan, elkartuko da, 5.000 inguru lagun. Hori ere normala da, esan dute, hola da, egin dago da, txapelketak 4 urtetik behin sortzen den olatu bada, eta jende guztia bertan txertatzen da, eta hori bizan daiteke bide bat ondoren jendea berso zaletzeko. Eta bestetik, asperturarena nik uste jendek askotan proba egiten dola leku ez egokin hau da. Inoiz saio informal batera joan gabe, joaten da txapelketara, 4 orduko bertso saioa da, egon barra atento, eta inoiz ez baldin baza bertso saio baten egon, igual normala da, aspergarri eta esaten, zeidie tostontzarra botatzen eri 5 minutuko bertsoaldi bat hemen igual zaitela zesaten duen, eta normala da. Orduan, ez dakit. Bai, ni horrekin erabat ados. Jendiak txapelketa da hoi hartzun gehien dakana, orduan jende asko horrea juten da probatzea eta ez da lekua. Daude 1000 saio kolore guztietakoak probatu daitezkenak. Eta justo zuk esan dezunan arira postureo ez dakit, baina bai iruditzen zait, eta ni naiz hori, baina euskalduna izateko gustatu behar zaizula trikitixa, bertsoa eta euskaldantza. Eta ez duela zertan. Ez duela zertan. Super kontra izan. Izan zaitezkela super euskalduna eta gustatu askoz gehiago reggaetoia edo beste edozein musika estilo edo trikitixa ez soportatu edo bertso bat ez entzun zure bizitza osoan eta horrek ez duela esan nahi euskalduna etzea, nik apunte hori nahi nuen. Ez dizu euskalduntasuna kentzen edo gehitzen bertsolaritza hori da. Ados, eski, batzutan batzuek ematen dute ez, ez ez ikusten bertsoak, ama, ez zara euskaldun barkatu, baina kukatu zaitez, mesez, ubikaina. Bai, hori da. Eta beste korronte bat, beste efektua sortzen dena txapelketa garaien da, denak berso zaletzen die, eta gaina dena dakie, bertsoari buruz, edo zeinek baino gehiago, eta nik Twitterren jarriko, nik asko dakiten ez kritikatuko dena, eta uste ez tegiz, eta hori pasatzen da, eta normala da, baina batzutan igual gehitxo, eta hor jendea dago gero lanen, eta... Eta mina handia egin dezake horrek. Kontu zeuki arraketikarekin, eta gaina izan barra baita ere zintzoa ez, nik ezakit. Zein da zure gustokoena, nire gustokoena entzun dena beran, hau da, baina nik gero ez dakit ez zero, orduan ezin dut epai bat egin ere ez. Hori da. Eta sensazioak dena dauzkagu, eta dena dauko bere sensazioa, zuk esan zen bezala. Bai. Baina adibidez, askotan iruditzen zait, ez dakit ados egon zen, baina bertsolaritzaren dela apurrat intentsoa. Eta nik esan nahiko nuke, hau da, nik egin nahi duan aportazio bat, bertsolaritzari buruz ezer jakin gabe, ados? Orduan da, apur bat, bertsolari explaining egingo dut barkatu idazue. Nik uste dut intentsioak zaretela bertsolariak. Mesedez, nik nahi dut, plaza gizona, plaza andrea, plaza pertsona ez du importazien zure generoa, berriro egotet ez da apurat bufoian, barre egin. Joan, abendoak 18 da finala. Gero aldeztarrera Iruñara, eta horre ez dutuko. Hor bufoi asko topatuko dituzu. Zer dien. Ni nintzaten ibiliko naiz, eta ez dut uste tostona handik emango. Lata emango dut, baina beste modu batera. Ados. Hori, nik uste hori dagoela lotuta lehen esan dugunarekin. Daudela saioak, zeinetan... Baina ez zaizu iruditzen korronte bat hartu dela, ez dut hau ez da kritikatzeko, baina egia da orain dela kriston testu literario oso garatuak eta duela 40 urte zan, askoz iseka gehiago. Badirudi pixka bat akademizatu egin dela bertsolaritza, ez da? Eta denok izan nahi dugula kultoak, eta denok izan nahi dugun baian Lujanbi edo Ametxar Zaiuz, eta ez ga. Eta ez geha izango, zimaz. Hori zen da izan ez da helbura izan behar da, apur bat. Ez borreatik, askotan, ze hori daukula, joera hori, kulto zehara jotzeko dugu bertsolarega kultoa gata. Zemenga, zu ni bezala zaki,
gizajo bat, Eta listo. eta dakizunaz dakizu, eta ez dakizunaz ez dakizu, eta onartu. Hori da. Edo kultua zara, baina ez duzu kultuaren egin nahi. hori. Zilegi da, Hori da. ez? Baita ere. Eta, eske, bertsolari beste gauzat eskatzen zaiona da, gai guztien inguruan Hori da. iritzi bat eukitzea. Iritziologoa. Hau da, Hori da. gai jartzen dizute ekonomiari buruz, jartzen dizute politikari buruz, jartzen dizute Bai. egoera soziali buruz, eta... Hori, eta gero iritzi bat eduki behar duzu, baina gainera jendeak espero duen iritzi hori. Bai. Zako presio, mesedez. Ego eta posible, mesedez, kesatu zaitezte. Stop presio. Horregatik bertsolari. zinturoia, esan nahi dut. Hori da. Ulertzen duzu pixka bat. Orduan nik izan daiteke bertsolaria, iritziologoa naiz. Bertsolari edozeinek izan daiteke. Ni dakidan bertso bakarra da, aiza potxin, ez dago Eharra. zer egin. Bueno, ez da, denak hase ginen hortik, Bai, bai. Denak hase ginen hortik. Bai, Aitor Mendiluzek erakutsi zigun eskola. Ah, bitu. Bida nola iritsi den bera. Bai, ikusi dut, ostras. Eta zein da, orduan, amaitzeko saio hau, zein da zuen desira Euskal Herriko txapelketan dian? Txapelketa nagusian barkatu. A ber, nire argi da, familitik datorkit. Bueno, Anaiak kantatzen du txapelketan. Bai, Postuneko honean dago, finalera pasatzen da. hori espero genuen. Baukazu beste desirarik horrez aparte? Desearik ez. Nik hori bertsoaz gozatu eta txapelketan sortzen den giro hori denak epailega, denak kritika, iritzi emaile joan eta gozatu eta jazta, bertso hori da. Niretzat bertso hori da joan eta alden bitarten gozatu Bai. eta beste toston guzi hori. Hori alde batea utzi. Bai. Bai, nik uste nire desioa pixkatu idala, ez da? Bertsolaritzak gozamenetik bizi ahal izatea txapelketan ere, bai beran gaudenak eta bai holtzan daudenak, Bai. naiz eta ez da erresa, eta nik uste beste bertsomolde anitzak balio estea, ez da? Osea, bertsolaritza hegemoniko horretatik kanpo dauden bertsomolde guzti horiei ere berdan balioa ematea, eta noski kristalezko sabaia puskatzen dugun aurten, eta Bada garaia. pare bat emakume gehiago edo igotzen diren finalera. Ea desirak betetzen diren. Mila esker etortzegatik eta amaitzeko saioa hausnarketa sakon bat egingo dut. A ber. Txistuak jo dituzute baina, maila dituzet oraindik. Arraskoa. Mila esker. Zuei. Zurei.